Berrogeiak lehenengo berrogeiak egun hola uno, kemen gaude lehenengo berrogeiak irratsaioan lehenengo berrogeiak gaur azaroaren 22an gonbidatu berezi bat ekarri dugu Melendi azken egun hauetan disko bat grabatzen egonda eta gaur abesti bat abestu behar digu. Eta nola ez, Andrea Tenatu elkarrizketatuko dute. Orain giroa berotzeko musika pixka bat jarriko dugu. Txan, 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 txan. Moztu! Barkatu abesti txusi horrengatik araztauten zaitugu eta. Beno, orain bai, hemen ditugu Iraztu eta Andrea, ongi etorriak. Kaixo edurne! Bai, Melendi elkarrizketatuko diogu, eta zer nolako elkarrizketa prestatu dugun. Eta oso galdera bereziak egin dizkiogu. Ongi da, beno, has zaitezte. Kaixo Melendi, egunon. Melendi, esnatu? Musikaiari azkar. Melendi, berridemos konferentzara. Barkatu, ez da sartzen musika. Non ez duzuena musika jarri? Jarri behantze bertan. No es cosa de niños ni es cosa de viejos, el deporte de reyes con razón de obrero. No solo un balón entre dos porterías, es una afición que entra alegría. No viene obsoleto desde la pangea, del bien arrasivo está super idea. 20 jugadores con sus dos porteros, que algunos todavía llaman arqueros. El calor de la gente patina el ambiente que pita de negro. Me gusta el fútbol porque soy yo sin casa por un día. Sentadita en mi sofá, veo la Champions y la Liga. No quiero perderme nada, el domingo es jornada. Hemen gaude berriro. Jakinarazi didate Melendiren ordez kezazpiko abeslaria etorriko dela. Bai, lehenbailen etorri naiz. Badakit Melendirekin problemak izan dituzuela. Bai, lehenbailen hasiko gara. Lehenengo galdera. Zuen disko oso sorte txarra izan duela entzun dugu. Entzun duzuena iaia egia da, baina bestetik oso amigoaz, bai. Bai, eta bestetik zertan zoazte ondo. Abestia konposatzen. Begira, azken abestia entzun nahi duzue? Beno, zori baduzu? Bai. Hemen nago abestia konposatzen, bai. Nahiko da! Baina zen olako abestia abestu duzu. Hau, bai, txarra! Ba, nire diska berritik abestio gorena da. Rin. Deialdi bat daukagu, bai, nor da? Aitzibez, Nondik deitzen duzu? Donostitik. Eta zer kontatu behar diguztu? Gauza bat esan behar diot kezazpiko abeslariari. Bota ezazu. Oso polita zara, zure diska guztia ditut eta zure ipurdi izugarria da. Moztu! Zergatik moztu zuen nire elkarrizketa interesgarria. Ez daukazu errespeturik pertsonengan, bano hemendik. Ez joan, mesedez, zer egingo dugu orain? Rin. Euskarako beste jaldi bat daukagu, nor da? Eso, Josepa naiz eta gauza esatzen ere sarreratu. Zuen irratzi zaioa gehienak osora dira, baina gaurkoa baitzari izaten da. Pi. Rin. Nor da? Nik ere lehengo pertsona esan duenarekin ados nago. Ez dut berriz entzungo irrati saioa. Rin. Espero dut oraingoan honetan gauza txarrik ez izatea. Zure gaurko irrati zaioa supertraketxa izan da. Gaur bukata garrarte zuen irratzaioa entzun dut eta penagarria izan da. Horrein bukata bakarrik egongo da bere aluminozko papera bilduta. Hau aizoa. Pi. Kokotirena nago, dimitatzen dut. Nik ere, orain egingo dut benetan izan nahi nuena, basurera. Nik zuekin noa neskak. Beno laguno, lehenengo berrogeiak bukatu egin dira eta ez dira irratian berriz aterako. Agur denoi! Lehenengo berrogeiak! Edo, beto esan da, azkeneko